ingurumenari eta beste pertsonei kalte egiten diegu gure bizimodua betzeko. Dakogun guztiak kutsatzen duten eta naturan urriak diren material gehienetatik etortzen dira, edo naturatik datozenak ez dakigu behar bezala erabiltzen, alferrik galtzen ditugu bakarrik, eta amaitzen zaigunean herrialde txiroei jotzen dugu eta haiek egun osoan lan egiten dute guk ondo bizitzeko eta gure erosotasun guztiak edukitzeko. Horregatik, zoriontasuna daukagun edo izan nahi dugun gauzetan zentratzen dugu, honek gauza honak soilik ekarriko dizkigula pentsatuz. Beraz gizakiek pertsona oso materialistak gara, baina ez gara konturatzen benetan gure buruari kalte egiten ari gaudela. Azken finean, gauza material hori gure planetak kutsatzen dute, gauza horiek sortzeko behar diren lantegiak egiteko eremu naturalak kalte egiten ditugulako. Hala ere, gure etxeak kaltetzen duten gauzak kontsumitzen jarraitzen dugu, planeta hobetzeko ideiak ere proposatzen ditugu, baina aurrera eraman beharrean kontrako egiten jarraitzen dugu.